Frantziako lehen ministro eskuindar berriak bere lan ildoak agertzekoak ditu arratsaldeuntan, goizean ezkerra karrikan izan da langileen eta herritarren eskubideen defentsan, hemen bezala Baionan. La Pampa landarea eskuinta ezker, aitaren batean edatzen ari denetan, Akitania berriak proiektu bat hasi du landareunen presentzia aztertu eta bere edapena mugatzeko. Baionak kultura denboraldi berria prestatu du, itzorduen artean errobitaldeak kontzertua eskainiko duela Logagelan azaroaren 29an, Michel Duko musikariarekin solas eginen dugu gaur. Arratsaldeon Urruñako erlaitzatik, Zokoa eta Hendaia lotzen dituen gune zoragarri honetatik, Lapurdi eta Antxe Gipuzkoa Hondarribia eta Jaizkibel ere ikusten ditugularik, hemendik hasten dugu gaurko emankizuna. Ongi etorri deneri. Ezkerra mobilizatua eta karrikan astearte hontan Frantziako estatu osoan, hemen ere bai Lapurdiko hiriburuan. Lan-sarien emendaketa eskatzeko, baita ere pentsioena, eta ere bai nola ez zerbitzu publikoen indartzeko. Murrizteak baizik aipatzen dituzela, eran nahi duz zerbitzu publikoak horrendik sufrituko dutela, jadanik kinkalarian dira, askida ikustea ospitala edo ezkunde nazionala. Horrez gain, hor ikusten duguna errakasle mailan ez dela errakasleik biltzen ahal, gaizki pagatuak gerako eta horrek ez du bate lagunduko. On a toujours le goût encore de la retraite à 64 ans de travers de la gorge. Manifestariak atxegabetuak ere erretiruen erreformarengatik dekretu bidez indarrez onartu zen, testua kentzean galdetu dute berriz ere. Borrokatu gira duela zonbait hilabete edo orain urte erretreta erreforma horren kontra, eta naiz eta indarrean pasaden, segitzen dugu erraiten erreforma hori gaur legea dena ez dela onargarria guretzat, zeren azken finean kondenatzen gaitu gehiago lan egitea eta pentsio txikiago batentzat. Beraz, gaur egun, naiz eta indarrean pasaden segitzen dugu erraiten eta pizten eta gure errol soziala ere egiten kontrapoderekoa erraiteko ez dugula onartzen. Sokatirak aintzina segitzen du beraz, baina aldiuntan parean, hauteskundeen ondotik agertu den eskuineko gobernu berria. Emaitzak ez dira errespetatuak izan, eta uste genuen bezala, azken finean bere gobernua osatu du, eskuineko gobernu bat, eta azken finean galdetzen aldugu augustia horretarako, ze lehen bezala edo okerragoa da, eta gu beti bezala, herritarrak, langileak, beti bezain gaizki gaude. Lab, FSU eta CGTek diote gero eta prekaritate gehiago dagoela, uste dute aberastasuna hobeki banatu behar litzatekeela, gainerat Lab urrunago doa. Jaiten dugu ere ez gira beti defentsa jarrera batean egon behar, baizik eta atake posizio batean edo erantzun edo alternatibak aurkezten ditugunak. Gu labetik proposatzen ditugu alternatibak eta adibidez hemen erabaki proposamena gure ustez egiazki eta konkretuki gure lanbaldintzak hobetzeko edo lanbaldintzak onak izaiteko bertatik hemendik erabaki behar dugu eta horretarako tresnak existitzen dira eta guk eskatzen dugu haien gauzatzea. Mila lagun pasa Baionako karriketan barna asteazken untan, argiki diote ez dela lehen mobilizazioa, ez eta azkena izanen. Autobidearen ertzean, trenbidean, Aturri ibaiaren ondoan, gaur egun La Pampa deituriko landarea edonon ikus daiteke Ipar Euskal Herriko txokoetan. Eta garai hauetan gehiago loreztatzeak urriraino iragaiten duelako. Hego Ameriketatik 18. mendean Europara importatua izan zen landareak itxura ederra duen arren, burua usteak ekartzen ditu azkar edatu eta suntsitzeko zaila delako. Anabel Tiegia Akitania Berriko naturgunen kontserbatorioko adituak azaldu duenez, landare honen haziak 30 kilometrotara edatu daitezke. Harrigarria eta aldi berean kezkagarria dena. Kontuan hartu behar da landare hau hartzea edonora eramatea eta erabiltzea guztiz debekatuta dagoela. Arrazoi ezberdinengatik La Pampa landarearen kontra borrokatzen dira Euskaldeko erakundeak. Anabel Tiegik azaltzen duen bezala, Perte de biodiversité, ça serait vraiment le gros titre. Landare hau biodibertsitatearen kontrakoa da. Leku asko hartzeaz gain, suten arriskua handiagoa da landarea dauden eremuetan. Gainera, osasunarentzat ere oso txarra da askok alergia dutelako.
Et c'est une plante du coup qui a une caractéristique allergène. Hain zuzen, Livestock kortaderia nazioarteko programaren baitan Espainia edo Portugal bezalako herrialdeek estrategiak plantan eman dituzte landarearen edapena oztopatzeko. Adituak azaldu duenez, Akitaniako euskaldean diagnostikoaren fasean daude. Landarea non dagoen identifikatzeko aplikazio bat martxan ezarri dute. Ala Beltiegik esplikatu duenez, norberak landari hori non dagoen zehaztu eta argazki baten bidez kartografia bat osatzen lagundu dezake. Prenez une petite photo, vous la signalez. Et l'objectif derrière ça, c'est de pouvoir tracer une cartographie actualisée de l'état des lieux de l'envahissement de Pampa. Donibane Loitzune Urruña edo Leuntzeko herriko etxeek neurriak hartu dituztela Pamparen aurka jotzeko. Leuntzeko hautetxeak azaldu duenez, duela 60 urte ez zen hainbeste ikusten landarea herrian, baina azken urte hauetan lehertu da bere presentzia. Il y a 5 ans, il y avait rien, alors que là maintenant c'est vraiment extrêmement développé. C'est très inquiétant d'ailleurs, je trouve. Hautetxearen iritziz Euskal Elkargoarekin lankidetza hobetu daiteke. Denok elkarrekin landareren presentzia masiboari aurre egiteko. Se coordonner au niveau de l'ensemble de l'agglomération et des Bakoitzak bere aldetik lan egiten badu ez dugu lortuko eta ez gara eraginkorrak izango. Ekintza koordinatua bada asko zobe. De manière pas très efficace. Je pense que ce qui serait beaucoup plus efficace, c'est qu'on ait vraiment une action coordonnée. Jakin behar da landareak kendu nahi bada loreak moztu eta poltsa batean sartu behar dira ongi etxe aurretik. Ondotik hondakindegiko zerbitzuekin hitz egin behar da nola eta non bota behar den jakiteko. Baionako herriko etxeak Luga eszenatokiko denboraldi kultural berria aurkeztu du. Musika, dantza eta umorea besteak beste. Programazio oso anitza publiko ezberdinentzat. À ce type de spectacle. Ça, c'est la vocation d'une ville, 1 et 2, d'aller vers la plus grande diversité possible de programmation. Tokiko artistak eta nazioartekoak. Hip-hop batailarekin hasiko da azaroaren 24an mundu osotik datozen hip-hop artistekin jada ezinbestekoa bilakatu den hitzorduarekin. Intergénérationnalité des publics qui se rendent à la proposition du battle de cette session hip-hop. Eta jarraian, Errobiren kontzertua 50 urteren ostean oholtza gainera berriz igotzea erabaki zuten Aine Dualte eta Michel Dukok. Eta Bilbo eta Donostiatik pasa ostean, azaroaren 29an etxean joko dute. Hau da nire auzoa, sortu naiz hemendikan nahiko hurbil eta berezia da niretzat, baita ere handietan niretzat Errobi bezala, duela beraz 50 urte sortu zen gure bikotea eta hemen izan da gure ez lehen behar ba, baina lehenetakorik konzertu ba. Beraz esala hori berezia da guretzako eta espero dut hitzordu hori publiko handi batentzat izango da festa bat. Là aussi, il doit y avoir un mélange de générations qui va être vachement sympathique à vivre. En tout cas, Bayonne, capitale du Pays Basque Nord, se devait d'être au rendez-vous de cet anniversaire d'Errobi. 1974an Donibane Garazin eskaini zuten lehen kontzertutik hurbil beraz, betiko formatuan, baina musikari berri batzuk ere izanen dituzte lagun oholtza gainean. Urte berriko kontzertua ere, klasiko bat, iparraldeko orkestra sinfonikoak 50 urte bete dituela ospatzeko. Aurten musika eta dantza bateratuko dituen ikusgarria izanen da. Maxime Le Forestier, Danak Hil eta Zisneen Lakua Baionako Ilizite konpainiaren eskutik besteak beste. 13 ikuskizun orotara, prezio herrikoietan, Luga aretoa eszenatoki erraldoi bilakatuz. Luar na Lubre talde Galiziarra Hendaian ikusteko parada izan dugu Bidasoa Folk Festivalaren kari. Ia 40 urteko ibilbidea duen talde Galiziarrak 20 lan plazaratu ditu, azkena berriki. Eta nazioartean hedadura zabalena izan duen talde Galiziarra dela esan genezake. Ikus-entzuleok Luar na Lubre taldearen doinu zeltiarrekin doakizue gaurko gure agurra. Arratsalde ona izan eta bihar arte.